La Pazem Gaskoiaren aldeko korrikaren bigarren edizioa abiatu berri da eta igandera bitartean etenik gabe arituko dira. 170 herri eta 600 kilometro denera lanak eta Euskal Herria atzo igarota, orain bihar non dira eta igandean iritsiko dira pauera. Arratsaldeon, Nerea Olaso lankideak emango dizkigu jarraian xehetasun guztiak, baina gaur ostirala da eta asteburu luze baten aintzinean ohi bezala planak ere proposatuko dizkizuegu, baina lehenik aktualitateari bide egin behar diogu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Gabida Gazte koordinadora sozialistako kide urruñarra aske gelditu da. Ertzaintzak joan den ostiralean atxilotu zuen Itziarren 2018ko auzi batengatik. 6 hilabeteko espetxe zigorra betetzeko martutenen espetxeratu zuten gaztea. Hatik urruñarraren defentsak zigorra eteteko eskaera egin eta epaileak onartu dio. JKSek gaurko mobilizazio bat antolatu du Baionan. Arratsaleko 7etan iraganen den manifestazioaren bidez Gabida Errazpen absoluzioa eta amnistia aldarrikatuko du. 2021an Angeluko Blanpiñon hilerrian hasi zituzten lanak burutu berri dira. Lan hauen bitartez, hileta laikoak egin nahi dituztenentzat gune bat prestatu da. Izan ere, gisa honetako hiletak egiteko eskaera asko emendatu da azken urteetan, eta horri emandako erantzuna izan da lan hau. Gune berria atzo bertan inauguratu zen herriko agintarien eskutik. Hilabete gutxi falta dira uztailaren 27tik 31 Baionako bestentzat eta herriko etxea prestaketetan murgilduta dagoia da. Ospakizunen 3 milioi baino gehiagoko aurrekontua ordaintzeko herriko etxeak Baionako besten sarreraren prezioa igotzea erabaki du. Aizuzen, uztailaren 29tik 30 Baionakoak ez direnek eta besta eremuan lan egiten ez duten 16 urte baino gehiagokoek sarrera 8 euro ordaindu ordez 10 euro ordaindu beharko dute. Zimat eta etorkinekin elkarteek eta lab sindikatuak papelik ez duten etorkinek lanerako dituzten zailtasunak eta honek sortzen dituen kalteak mahai gaineratu dituzte. Eta haien hitzetan, zentzugabea den paradoxa bat oinarri hartu dute horretarako. Depuis plusieurs années, mais maintenant de plus en plus. Geroz eta gabezi eta eskara handiagoa dago hainbat lanpostu betetzeko. Eta era berean, lanerako prest dauden jende honi ez diegu lanerako aukera ematen, naiz eta eskaintzak badituzten. Lab sindikatutik langile hauen egoera segurtetzeko eskatzen dute. Gainontzean, duten aukera bakarra beltzean lan egitea bai da, eta horrek prekaritatea handitu eta arriskuak areagotzen baititu. Bideetako segurtasuna bezala, Hendaiatik Baionara transitoan diren pertsona horiek modu seguru batean egiteko behar dira kontrol polizial horiek kendu, lanarekiko olako segurtasuneko batzuk behar dira ere bai, eta dala segurtasun profesionalak guk esaten duguna. Egun, lan egiteko errefuxiatu edo egonaldi karta beharrezkoa da. Sindikatuaren ustetan, lan eskaintza bat dagoen momentutik egonaldi karta hori eman beharko litzaieke etorkinei. Egun, 3 eta 5 urte artean bertan bizi izana eta lan egin izana frogatzea eskatzen zaie berau lortzeko. Naiz eta ez den legezkoa beraientzat lan egitea. Enplegatzaile batzuk arriskuiek hartzen dituzte eta lan kontratuak egiten diete. Baina kontratatzen dituzten nagusiek 1000 euroko eta 5 urteko espetxe zigorra ukan dezakete eta are paradoxa handiagoa da. Turki bete ezin diren postua betetzeko adibidez, Frantziako ostalarien elkarteak 300.000 langile ekarri nahi ditu Turkiatik. Guk eskatzen duguna da lehenik hemen direnei lanean uztea. Bolikostako gazte honek 2 urte eta erdi daramatza gure artean. Kamioi gidaria eta mekanikoa da bera, lan eskintzak eta lan ere izan ditu, baina bere egoeraren arriskua tarteko lan uzteko eskatu diote birritan. Errefuxiatu karta ukatea ere ez da erreza, adibidez Afrikarren eta Hego Amerikarren 5% soilik onartzen zaie, eta Venezuelarren 15%. Que nos indica claramente que no podemos ser solicitantes de trabajo. Baina errefuxiatu karta ukanen duten erabaki arte ezin dute lanik egin, Venezuelatik iritsi berriak diren 2 gazte hauen kasu. Bata sukaldaria, beste abokatua lan aukerak izan dituzte, baina ezin gauzatu. It's really difficult.
Eta zailtasun horren adibide, 22 urteko emazte hau, ablazioa pairatu zuen Igerian, eta 2 urte eta 18 hilabeteko bere 2 alabe gauza bera pairatu ez dezaten, Afrika utzi zuen. Birritan ukatu diote errefuxiatu karta. La Pasem lasterketa abiatu da eta igandera bitartean ez zueten ikizanen. San Martin de Señantzen abiatuta lehen eguna Aurti, Bidaxune, Gixune, Akamarre eta Erangotik besteak beste pasatu da. Suis heureux de ver que los amigos bascois que vienen ver los despart de La Pasem. 2018an egin zen lehen edizioa, 2020an errepikatu behar zuten, baina pandemia tarteko orain egiten ari dira bigarren edizioa. Korrikaren baliokide den Gaskoieraren aldeko lasterketa. Ipar Euskal Herrian 6.000 lagun inguru dira hitz egiteko gai horien artean. Bruno, Akizeko gazte autopatu dugu La Pasemen, egun, Urruñan, bizi da. Euskara eta gaskoina, biak bai. Landesetara naiz jatorriz eta heldu naiz honat nire atxikimendua erakusteko. Bidaxuneko eskola publikoan esaterako elebidunean ikasten duten adar bat ere badago, frantsesa Gaskoiera. École chic, bilingue, immersive, qui est en train d'ouvrir. Gaskoieraren egoera txarra da, transmisioa piskat gelitua da, familietan gutxienez. Bat dira bai eskolak, bat dira eskola elebidunak, bat dira kalanderetak ere bai, baina zaila da bai. Eunda 70 herri, 600 kilometro denera, bidean hainbat animazio. Kilometro bakoitzak 100 euro balio ditu eta beraz 600.000 euro lortzeko xedea dute. Eta kopuru horrekin, Pauen berriki inauguratu duten La Ciutat Gaskoierari eskainitako zonaldea diruztatuko dute besteak beste. Okzitaniako kulturari eta hizkuntzari lotutako elkarteak biltzen dituen gunea. Arratsaldeon ikusentzuleko ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua iritsi zaigu eta horretarako planak ere proposatuko dizkizuegu. Eta lehenengoa, Aitor, zurekin. Bai, hala da, gonbidapena egin nahi zuet gaur gauean, iluntzan, arratsaldeko 8etan, Bakalau elkarteak antolatutako afari musikatu batera, ederra izango dena noski, Xaia elkartean, Niko Etxartekin afaria antolatu bai dute. Niko Etxarte aurkezpenik behar ez duen musikaria bada ere, gogoratu Altzurugun jaio zela, 79 urte dituela egun, baina 2 urterekin oso gazte zela Parisera eramatzuten gurasoek bertara lanera joan zirelako. Dena den oso umetetik egonda kontaktuan euskararekin, umetatik jaso zuen euskara etxean, eta esan genezake musikarekin ere harreman berezi izan duela, eta baita euskal kulturak berarekin ere rockaren aita edo euskal rockaren aita dela esan behi genezakek. Esan bezala, gaur gauean kontzertu eskainiko du Saia ostatuan, eta bertara joan nahi dutenek 35 eurotan kontzertua eta afaria izango dute, eta lekua hartzeko 05 47 7 02 zenbakira deituta, bertan gaualdi eder bat gozatzeko parada izango dute gaur bertan. Pausu ostatuan, Saia ostatuan pausun. Osongi, eta asteburu osoan zehar ere gaita egunak ospatuko dira Euskal Herrian gaindi, eta nola ez iparraldean ere, hainbat hitzordu prestatu dituzte, batez ere iparraldeko gaiteroek, Baigorriko gaiteroek, eta herri soinu elkarteak, eta ekimen garrantzitsuenak Baigorrin iraganen dira, bihar arratsaldeko 8 eta erditan Baigorriko elizan orkesta sinfonikoarekin batera kontzertu bat izanen dugu, eta igandean berriz herri askotako gaiteroak Baxe Nafarroko herrian topatuko dira. Bazkariaren ondotik, gauean Sutik taldea berriz itzuliko da eszenatokira eta bere disko berria aurkeztuko du. Eta nola ez, iganderako ere nereak beste proposamen bat ekartzen digu, zein da hori? Bakas honetan pagolara joanen gara, Tula Laika bestantolatu baitute, Siberuko ikastolak eta Manes Erdozaintzi kolegioak antolatuta, egun osoko egitaraua, Zikiro aurren xokoa ere izanen da, autobusak antolatu dituzte, Mauletik, Atarratzetik, Donapaleutik eta Donibane Garatzetik abiatzeko.
10:30 goiti barrikadak Garaztarrak, Burgaintzi eta Pagolako gazteekin, eta 4:00 goiti Xiberotarrak, Quartz, Broken Brothers, Willis Drummond, Bulego eta DJ Uzkuluz musikak tokiainitz izanen du. Beraz, eta ikastola plazara eramatea eta euskarazko besta bat antolatzea da Tulalaikaren esedea. Ikusentzuleok hauek izan dira plan ederrak astebururako, guk agurtuko dugu gaurko saioa eta esango dizuegu igandera arte astekariarekin itzuliko bai gara. Asteburu hon!